Protesta indute Desonaka familia Barakaldarrek gizarte zerbitzuen aurrean azaldu dituzten zailtasunen aurrean. Hipoteken eta pisunalakoen ordainketei aurre egiteko, bai eta bizi diren gelen ordainketei aurre egiteko ere. Barakaldoko gobernu taldeak espekulazioarekin laguntzen du. Inbertsio funts bati aukera ematen baitio, beken ondoan 639 piso egiteko, eta la dinamitan, Gurutxeta auzoan, 150 etxe bizitza kudeatzeko. Hilean, 900 eta 1.200 euro arteko presioan. 7.678 familia, Barakaldarrek etxe bizitza eskuragarri eskatu dute, etxe bizitzaren euskal zerbitzuan. Kontuan izan behar da, Barakaldoko batez besteko lokeiroa 880 eurokoa dela, eta gela baterako zerbidea hilean 425 eurokoa dela batez beste. Salaketa, gizarte ekintza saiak kudeatzen duen ohiko bizileko eskuratzea eta edo mantentzea bermatzera bideratuko laguntza ekonomikoetan jarritako oztopoengatik.